Sortutako taldia, zeinek esango leuke, hor ereindako asixia hola loratuko zanik, ez da? Egizeran, sauntxe bertan ikusten, eta zer da espiritu kaparreru ezer da? Ez dauko betxe, ni musikalmente ni nada, baina gero zorion txugare. Dako gustu desberdinak eukitza zeuen artien, adibidez bersiño bat aukeratzeko, ongo dio borrokak edo. Bai, baina, bueno, eske... Va, esta. Saltua, ya. Zona bi, kaparra! Zona bideopodcasta ekoizten den tokira etorri gara eta gurekin daku gorkuan Zona bideopodcastan behan, orkesle eta zuzendari dan Jokin berezi hartua. Jokin, gaurkoan rolak aldatuta. Bai, ontxe elkarrizketatu. Hori da. Elkarrizketatzaile izen biherrian, eta, beti placer bat, sonari, apur bat zabalkundia mutera begira, beti prest. Zemuz, ikusten zara zu, zela sentileza, debagoieneko musikarixekin elkarrizketatzaile paper hortan. Ba, ederto, gustoko lekuan aldaparik ez, esaten leku moruen, eta gisa esan, aitortuko dutzuet, bideopodcasten formatura apur bat egokitzen ikasi behar izan dugula, eta bakastetik datorren proiektu bat bagalako, hasieran ibilikitzen apur bat egokitzen, eta esango ginuke, Zona martxan jarri genunetik, asmatu dugula klabe batzukin, eta ikasten, eta gozatzen. Zona hitza. Ez da gixina horren jako, nundi dator, zer esan nahi jako? Bueno, Zona bera ospea da, Zona handiko pertsona bat izatea ospe handiko pertsona bat dalako. Lotzen ginen Zona soinuarekin, Zonan garrantzi berezia muten dutzagulako soinuari, eta hortik euskerazko berba motz bat, lau izki dituena, eta uste ginen borobitzen zauela, saioak berak daukon funtsa, esentzia edo oinarrixa. Bi saio argitaratu dira, Zukena eta Kaparrak, ze muguzko esperientzia bitalde horrekin? Ba, ederto, zuk ondo ezagutzen duzun talde bat, Zukena, gainera aipatu egin elkarrizketan, Wikipedian sortzailetako bat zinela, eta pasar bat izan zan, eurekin hemen egotia, oso jatorrak, oso gertuko, gainera badakigu Zona handia dukon talde bat dara, eta olatu aparretan da bitzela, eta oso gertuko, Zukenakoekin oso ederto biligitzen. Gero Kaparrakekoek, apurba ganberru hauak, jakin badakigu, honek rumba talde berezi honek, honek sekulako oihartzunak daukon talde badala, eta eurape oso gertuko, eta oso gustora. Bakitu ezta, elkarrizketaz aparte zuzenekua bai, eta ederto fanzien saioak, eta eurekin esperientzia moduan, esango nuke gainera interesgarri zedan produktua badala, eta guk osatu dugu, eta espero dugu gozarazten egitzela bai. Aurrenantzien beste saio batzuk grabatuko dituzue, baten bat ja grabauta badau, ez da gilagar spoilerrik edo esateri badauen. Ingo zozer, bai, urrengo hirugarren gonbidatua Ainube izango da, beste talde bat, ospea mitxe daukon beste talde bat, eta gero, bagabitz lotzen, hor produkzioen eta bagabitz lanien, eta horretuko dutzuet, adibidez Txuleria Joder etorriko dela, Idoia Azurmendi eta Maria Osez behemen ikuko ditugu, euren azken proiektuan berri eukitzeko, eta baitxabe, Harria musikataldeko Maitane Azkarat eta Aitor Aldan ondo etortzeko badie, guraso dien bi musikari, eta ikuko dugu zer galdetu, eta uste dut interesgarria izango dela. Perfil ezberdinak danak, debagoieneko musikari xabe bai, danak ezbadiak geixenguak, baiarako musikaztena badau, ez? Potente eta Zona handidun musikarixak, ez? Beinke, danbakak berak erakusten zabe moruen, hemen sekulako privilegio duna gare, halako movimentua badauelako, estilo askotariko egizatez aparte formatu ezberdinetan bekartzen ditugu Zonara, badauko debagoienien bertan, eta gero debagoienetik ingo dugu, hau da, ez da debagoiena eremu lotura berezi badaukona baiara honekin bai, baina, kanpoko jendia bekartzeko asmoe badauko. Eta Zona handiko musikarixak ekartzeko apustua egin dugu lehenko fase honetan, baina Zona edo ospea modu ezberdinetara uler daiteken ez, ikusten dugu, horren beste klik entzunaldi edo ikustaldi ez dituen jendia bekarriko dugula, eta eurei leku bat ingo dut. Beraz, edozein izango da ondo etorrixa Zonara. Lasterka datuko dituzue, bakitzu abestu bakotxeko, ikusentzule badaki, abestu bakotxak bideoklipa dituko dela, eta badakit, entzun dutelako, kolaborazio berezixak dituko duzula bideoklipean, bestiak beste, eta bat berezik aipatzea gureko nagoelako, perfila zein esango zinukete dala. Ez que dau perfil asko, desde gente gazte pila bat, a gurasuak semealabekin, o, adibidez, Durango gasokan paso isakun, hasta aieia mama batzuk pila bat jente heldua,
esan duzuzuk, elkarrezketa fase bat edo, elkarrezketa badau, sonan, formatu akustikoko kontzertutxo bat edo abesti bat emanaldixa bai. Horre behiten dago, ez? Formatu akustikoa behar txian sentiarazte hori bultzaketan dago, ez? Zalantza harik, askoz, seguramente eta sonaren bereizgarrixetako bat, bai da uste dut ez dugu ezer berririk asmatu, bai mimatzen dugula, eta esango neuke, taldea asko bestera batera ikusteko aukeri ikuko dabilela. Bai elkarrizketan, bestelako galderak egingo dutzegulako, taldien be aldea azaleratzen saiatuko garelako, eta askotan eurek espero ez dituzten galderak egingo dutzegulako, baina gertxo baitxabe zuzenekoa berabe modu akustikoen, ez dakit kaparrak adibidez jarritxa. Ez da entzuten normalian kaparrak formatu akustikoa. Hoixe bera adibidez, 11 taldekide die, kasu honetan 4 ekarri genitzu zuzenekora, eta gainera primisian josuzkoen abesti berri bat, eta bestera batera ikusteko modua bada. Hau da, elkarrizketia bera bestelakoa da, eta baitxa zuzenekoa bera, uste dut badala interesgarria. Elkarrizketan be alde hori aipaketan duzu. Eurak be, ohiko elkarrizketa horretatik urteteko modua be bada, ez? Harritu zaitu zerbaitek be alde hortako zerbaitek? Bai, batetik, eta nik uste dut politxena dela, zela ikusten dituzun lasai eta etxien edo euren entxegu lokalien moruen, nengo zela hemen, eta hori ederra da. Taldiak izenak ezaguketan ditut, baina eruna sorpresa bat edo beste. Ez gara jaten gainera anekdoten kontuetara, baina baizik eta modu naturalen urteten die euren aitortza batzuk, ez dakit gogoen dauket, adibidez kaparraken boikau abestixa zela sortzen dan, inor gutxi dakixela, nahiz eta 450.000 ikustaldi dituen, ez? Olako kontuak azaleratzeko aukeria be muten dauzonak. Eta akaboteko, Jokin, hau dana elitzake posible izango atzetik dagoen lantaldia ez pasan existien, ez da? Zalantza barik, ni nabil ez dakit zuzendari karguak ibiliko naz, baina hemen atzien dagoen lantaldia ezinbestekoa da, hau dana montatzen, dana mimo zitzen, soinua, atretzua, argiztapena, hemen doakila, besarka estu bat, nola ez, honako lantalde guztixai, eta hori barik, ez da posible argita, hemen elkarlana talderen barik, badakitzu, hemen ez da bese itxerik. Bai. Txekeatzen, teknikoa. Peru atxa, sona bideopodcasteko arlo teknikoko ardura honetako bat, eta soinuan, zehazki soinua idagokizan horren lanian ibilteza. Izan be, musikei bideratutako podcast bat izan da, garrantzia berezixako, ez? Soinua idagokizan horren danak. Bai, gainera, azkenien, bideopodcast formatuan gradautako saio bat da, baina horako saioetan, normalien garrantzia handizagoa eukitzen dau soinuak bideoak baino, eukibiozu bideoan... Bai, bideo duin bat ez? Duin bat hori da eta kalidade honekoa, baina azkenien podcast formatua hor dago eta askotan jendiak entzun bakarrik itzen dago. Gaur egun oso zaila da, ordu erdi 40 minutu egotia pantalla baten aurrien oso zaila da. Orduan hor, garrantzia handia mutu hau soinuai. Irudi saibe bai, azkenien komunikazio talde bat dagoiena eta hor azkenien materiala dauko eta hori da, ezin duena ere inda irudisa alde batera utzi eta gero soinua kristoiko soinua tara. Baina hori biltzen gara eta bai asko lantzen du, adibidez nik lan itxeko modue, apur bat beste podcastekin konpa dute, apur bat desberdina da. Eta zertan desberdinketan da, zeltasun maila diferentiako, azkenean musikei bideratuta onda garrantzia ondixo hartzen dugu beste edozein podcastetan hartu aldauna baino, zertan desberdinketan da, egiten duzu lan? Bat ez bi arrazoi da, bata da soinu maitik nik ateratzen dutela pista danak editau barik, hor azkenean hemen ekualizabitzen dut eta horan, baina nik gradetan dudana pistak ekualizau barik eta dana kruduen moduen, eta gero postpua itxen dut. Postproduzio lan badako ez? Hori da, postproduzio lan itxen dut eta hor azkenean pistaka daukotu nien eta daukotu den bora bat postproduzio duteko eta horan,
apur bat lana txukuna aldo zuen, eta hor, apur bat, karo, eske hemen bestela datorrenien gonbidatu bat eta horan, ezin dut zuen gonbidatu egotie ordu erdi edo soinu on bat ateratzeko. Hori da hostien iken dozuna zeuk. Hori da hostien iken dut, eta gainera, zonan dauko honena da, gazela dauko lantalde politxa, aurkezle produzioa eta horan arduratzen dana Joki, gero Aitor diseinuan, kamera eta irudi guztia iago, eta ni soinuan orduan. Bakoitza bere esparruan lan inleketa, ez? Hori da, eta lana txukuna gaurteteko erresagoa da, azkenean ni bakarrik zentritan soinuan, eta gero bidaltzotza jago, eta apur bat kate bat moduan, ez da nik inbiotela dana, orduan jen bioso apur bat espreski dana, eta ez da hain. Berezia da podcasta, zeuek musika salia bazai, baina beste danakin alderatuta, berezia da podcast hau. Bai, ez da edozein podcast, hauko podcast beste hainbat podcasten formatu antzerako bat, ez, azkenean elkarrezketa bat ditzen dozu. Informala, ez, modu informal batetik, eta apur bat behalde hori ezauketako. Baina adibidez ez gare azten kaixo batetik. Lehenautik apur bat mami hori ez, agentian gantxoileko... Zuzeneko bat bebai... Formato akustikoan. Formato akustikoan zuzeneko bat bebai erakusten dugu, besti bat edo bi, eta hori akustikoa grabatzen da elkarrezketa baino lehen hau. Orduen horrek beha ditzen dugu, taldeakin edo gonbidatuekin sortzia atmosfera bat, lasai egotie, bukatzen dugu akustikoa eta zertzea ezaren nien, gurekin eta beste goira bat da. Bere ama, ez dakit nire bezosun da. Bere ama guztiot. Bere ama, degitezela zukena, gure amari guztagoen xekon izena, eta bere lehenengo alabiari zukena izena jarri behiotzen, oza, iderreri, niri ez. Eta azkenian ezotan jarri, eta bueno, beste zezetako gehatu dela amura, ez. Bueno, Sona bideopodcastan, dakizuen ez, soinuari, garrantzia berezia emuten dut. Sona bideopodcasta bai, Goina komunikazio taldeak ekoizten dagoelako hemen, baina komunitate zabaldutako gune bada, ez? Bideopodcast gela hau. Bai, hori da, azkenien podcast gela hau sortu zen komunitatea hitza emateko helburuarekin, ez? Eta Sonaz gain, hori da, eta hemen aprobetxetan dut, deialdi zeitzeko, norbetxein nahi da, edozein proiektu daukana buruen, izan musika, izan edozer gauza, izan historia, izan hemen ez gazitxita, eta Goienakin kontaktua jartzeko, eta podcast hau Goienako eduki ez gain, komunitatea ibebai zabalduta.